Epaiaren aurrean, lehen balorazioa egin ondoren, ezarritako zigorra gehiagikotzat eta neurri gabetzat, baino ezin dugu jo. Batez ere, legez kanpoko deklaratu dituzten neurri fiskal hoien ondoriozko zenbateko guztiak berreskuratuta. Direla kontuan hartzen bada, eta berreskuratuta aspaldi, eta egoera ekonomiko larrian, gure herriara eta gure ehun ekonomikoa. Bigarren gogoeta, hala ere xurtasunez, neurriz eta kontuz jardutea komeni zaigu. Epaiaren testu osoa ezagutu eta xe aztertu arte. Horregaitik ezin dira aurreratu edo aurrikusi gai horrekin lotuta etorkizunean planteatu beharreko ekintzak. 3. Kontuan hartu behar da epaiak zigorra jartzen diola Espainiako erresumari. Beraz, estatuko administrazioak hartuko dituen erabakiak jakin arte itxaron behar dugu. Zigor horrek Espainiako erresumaren erantzukizunean zer ondorio izan ote litzakeen.